kategorikoa, nahikoa ondo badagoela ematen du, oraintxe lauterritan izan da, itxas gora, sartzen den olatu apurra, ertzetik sartzen da, kostauti bezala sartzen da, eta nik uste dut, aitzakiari gabeko estropada, 6 estropada bakarri falta dira, liga bukatzeko, eta hemendik aurrera, estropada guztiak, erabakigarriak izango dira, eta azpimarratuko nuke, batetik goitik, arraunzaleak ondo jakin bezala Orio eta Hondarribia puntu bakarrean daudela, beraz gaurko estropadara hile edo bizikoa, eta beran, Ea Urdaibaik bere beti gorako bide horretan, noraino heltzen den gaur, eta zenbat puntu urratzen dituen. Ederki, ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak gaur gainera, hasiera modu berezian, modu xelebrean, lege zarrera, egin dute arraunlariek Hondartzatik, izan ere hemen porturik ez dago herri honetan, eta trainerua bizkarrean hartu eta horrela joan dira, Land Rover batzuk eta ere jarri dituzte, traktoreak eta laguntzeko. Sara, arratsaldeon eta berrikuntzak eta lanak ez klubetako mutilentzat. Egia esan bai, Mikel, arrastion, baita zuri ere Ibon eta ikusentzuleak, traktoreak, planetako ibilgailuak ikusi ditugu hortxe Hondartzan ontziak itsasoratzeko, eta hemen dagoeneko ordezkarien armaia honetan dena dago prest 14. proba puntuagarri honi hasiera emateko. Egia esan, gaur hemen Nojan lehia dugu, eta hortxe ikusten ari gara arraunlariak, Hondartzan barrena sartzen, eta kae biligari dagokion lehiare jokatu da gaur Hondarribian. Arrantzalen Korfadiako bandera izan da jokoan, Deustuk markatu du denborarik onena, Zarautzek bigarren egin du, Arkotek hirugarren, eta sailkapen nagusiari begira, Zarautzek oraindik 4 puntuko errenta badu Deusturen gainean. Bihar trintxerpen kae bat ligari dagokion lehia jokatuko da, eta ikusiko dugu, Mikel, nola moldatzen diren, izan ere bihar bukatuko dira biligak. Ederki, kae ligari ere hurbiletik errepaso emango diogu, eta bien bitartean hemen zailkapena nagusian orain arteko 13 estropada kontuan hartuta, Hondarribiak 128, lauek bandera ere irabazi ditu, hori jok puntu bat gutxiago, eta hori jok 3 bandera, Kaikuk 122, 2 bandera, Orezko txandako bestea, Kabo dugu, eta hemendik aurrerako estropada danak sailkapen nagusiaren arabera izango dira. Eta bekaldean, Urdaibaik 32 puntu, eta playoffak saiesteko goiko bat harrapatu behar du, eta Astillero 18 da Urdaibaik, 95 puntuko zigorra izan zuen hasieratik, gero hori baiestatu eginda, 3 garaipen ere bai, Salsamendiren kuadrilarentzat azken tokian, Pedreña, badakizue, datorren urtean beheko mailan arituko dela kae ligan. Eta estropada eremurako berezitasunak, estropada eremuarenak esan ditugu, esan bezala Hondartzen artean dago, Riz eta Trengandin izeneko Hondartzen artean, eta arroka asko inguruan, egia zen paraje naturala bikaina da hau, gero emango ditugu datu batzuk, eta hala eta guztiz ere momentu hontan estropada eremua, ia osorik ikusten dugu gure komentarista toketik, eta garbi eta gauzak modu egokian dira. Patroirik onenari dagokion sailkapena ere ikusi duzuek, Karpinterok berreskuratu zuen Zarautzen lidertza, 15 puntu ditu Zierbenako patroiak, Aranberrik 14, eta Bermeokoaren atzetik Zurinaga, Kaikutarra da, 12 punturekin. Eta Ibon Gaztainazpi, estropada eremua garbi, eta lehen txandako ontziak lanerako prest. Hori da, estropada eremua, Mikel, garbi, itxura paregabea dauka, gutxik bezalakoa. Goizean ere, orain aize pixka moitu da, baina hemen inguru honetan, eta baita Gipuzko eta Bizkaian ere, itxasoa gaur olio putzua bezala dago, eta hitzakiari gabe aritzeko. Bandera txuria! Sartzen den apurra barkatu estriborretik sartzen zen. Bai! Hor ditugu beraz, 4 arraun elkarteak lanean, eta garbi ikusten dugu lehen kaletik Pedreña, tosta pare bateko atzerapenarekin, Ibon. Bai jauna, lehenbiziko txampatik atzera, segundu hori traineru erdi bat izaten da, eta ez da azteko modurik onena, eta gaur ere San Pedro lehenbiziko txampan ondo, eutsiz. Urdaibai estropadaren buruan, San Pedro eta Astillero segundu batera Pedreña bira, hemen Pedreñakoen ontzia, hanketik Ortiz eta Ozejo, eta aldaketa hondirik ez, behar bada aurrekalaria, askotan horri biltzen dena, gaur kanpoan dela. Nik uste dut Mantilak aldaketak ez ditula egiten, Aparizio eta Jose Antonio García aurreko tosta hortan brankari lanean aldatu egiten ditu, Miramon eta Renitare, bai, horiek
horiek mugitzen ditu, eta gaur aulkian geratu dira. Asko galduta Pedreña, Miguel. Hemen Astillero, ontzi berriarekin. Ontzia estreinatzen ari da gaur Astillero, San Jose 15garrena, eta Milibiaren ontziolan egindako ontzia duela bizpairu aste, arraunak ere estreinatu zituzten, eta hemen ontzi berriarekin ditu. Hori da, eta material aldetik behintzat, ondo osatuta, orain arte, San Jose 12garrenakin aritu dira, erreforma eginda, asteazkenean, jaso zuten, garruk esan digunez, trainerua eta, bueno, badakigu traineru hau, aitzakiarik ez dute izango, gaur aldaketa gutxi ginda. Portilea kaso, bigarren tosta ekarri du, dantzan hori ibiltzen du, garruk. Eta hemen Urdaibaik ontzi bateko errenta du. San Pedro 3 segundo, Astillerori 4, Pedreñari 6, eta momentuz Zabala eta Txila Biudez kanpoan esan digute bihar seguruenik lanerako moduan izango direla, baina aipagarria horixe da. Hori da, bia lesionaturik jarraitzen dute, eta aipatuko nuke, Miguel, Carlos Mañas ere, normalean Baborren 3. tostan ibiltzen den gizonak gaur lehorrean geratu dela, eta Fernando Rua sartu kontranketik Jon Saltzamendik, eta Javier Polo 3. tosta. Eta hemen San Pedro hori buruz zer esango dugu, Zarauzko buelta, benetan egokia izan zela, Libiako gizonentzat, azken aurreko postua utzi eta arnaza hartu zuten, eta horrelakoetan legezarrak dio aldaketa gutxi egin behar dela, Ibor. Hori da, 3. estropada dute, segidan, 14koa errepikatu du, Egoi Intxauspek, pentsa, zenin astebukara bikaina egin zuten, pasaden astean, eta orain horrek ikusi dugu, movimentu pixkat, badela eta salto bizi zamarrak, begira, hor bada, handirik ez, baina, bueno. Irtera toki hau, babestuago gelditzen da, hemen nolabait bilur muturren artean edo, eta hor, kanpokalde hori pixka bat itxaso barrenera gehiago sartzen da. Bai, argi eta garbi, ondoko itxasorik eta ez, baina hori nahikoa deserosotasun sortzen du horrek. Urdaibai gaur, uste dut, Zarautzen ez bezala larun batean, lehenago puzkatu dela San Pedro. Bitraineru, errenta ederra Urdaibaik eta hasiera benetan ona Bermeotarrena, ari dira balizaren bila, lanean denak, eta Jose Luis Cruzez Garrurekin, Astilleroko entrenatzailearekin grabatutako hitzak eskainiko ditzugu orain bizkor. Pues bueno, en cuanto regata en casa es un poco, digamos, lo dejamos entre comillas, porque bueno, es el primer día que venimos aquí también. El campo pues es un campo nuevo, que es un poquito, pues a priori no tendría que haber grandes ni diferencias ni complicaciones. Pero bueno, es un campo nuevo y un campo nuevo pues siempre hay que de momento dejarle ahí un poquito en suspense. Y luego la trainera nueva, pues bueno, el miércoles es el primer día que le hemos echado al agua. Es un bote que es bastante diferente al que nosotros estábamos compitiendo hasta ahora. Y bueno, tratando de adaptarnos poco a poco a él y adaptando un poquito también las medidas, pues bueno, un poquito de prueba a ver hoy qué tal sale. Momentuz Urdaibai ari da lan ederra egiten, eta bigarren posturako espero ziteken moduko burruka San Pedro eta Astilleraren artean. Parean oraingoz, Pedreña 12 eta Bermeotarrak oso txukun. Oso txukun ere, 36 palaterdian. Gogoan dut, gaur sortzi Zarautzen lehenbiziko luzean, San Pedro atzean utzi ezinek ibili zirela, eta lau minutu terdian, 8 eta 9 segundu sartzeko, oraindik San Pedrotarrak eta Astillertarrak eta fresko daude, ondo. Barraizea, ikusten duzu orain, brankaz, sartzen da arraunlarientzat, eta erantzunkizun handiko estropada dau Bermeotarrentzat. Argi dago, ezin dutela hutsik egin play-offa saiesteko. 4 estropada dituzte eta 4etan asmatu behar dute abuztua bukatu aurre. Ez daukate inolako margenik, utxe egiterako, pentsa, 20 puntu aurretik daukate San Pedro, 18 Astillero, eta play-offean egoneiz badute, gaurtik, saiatu gaurte, diferentzia hori murrizten. San Pedrorentzat 8 segundu gehiago 4 eta 55, 2 gehiago 4 eta 57 Astillerrentzat, 5-2 Pedreñakoen denbora, eta maniobra ostean 3 traineru Urdaibaik San Pedro. 9 segundu eder, Astillero 11-ara, lehen luze ederra egin dute Bermeotarrek, eta orain bigarren luzearen hasieran ere errenta zabaltzen ari dira. Eta honein ikuste dut patxara emango diela, orain ikusita San Pedro eta Astillero tartea zabaldu dutela, beraien arrauketan konfiantza izaten jarraitzeko, eta begira, zesan duen kortak, gainean doala, nik uste baino, dantza handia badago. Begira zer esaten duen, olatuak, begira aurrera zenen, zanbuluka eta momentu bada. Hor kanpokaldean movimentu pixka bat bada, eta onuntza datozen neurrian
nolabait kosta inguruko estropada eremua da, baina toki ezberdinak eta lehen ere esan dugu, irteera eta helmuga leku babestuagoan direla gaurko honetan. Pedreñako presidentea daukago hemen, Calisto Presmanes, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, estamos viendo quizás otra imagen de Pedreña, ¿no? Últimamente. Sí, realmente lo que queríamos era acabar bien las regatas y bueno, aunque ahora estamos perdiendo un poco de tiempo, pero bueno, estamos un poquitín más o menos en competición, ¿no? De cara a la próxima temporada, yo no sé cómo afecta el descenso en cuanto a patrocinios. ¿Habéis tenido algún contacto con alguien ya? Sí, bueno, ya llevamos un tiempo ya planificando un poco la temporada que viene y bueno, el patrocinio más o menos lo vamos a mantener y luego lo que sí tenemos es que en la RC vamos a tener menos gastos, entonces bueno, económicamente pues quizás nos beneficie, ¿no? Bueno, es buena señal que sigan patrocinándoos. Sí, no, es que si no, lo que te puede pasar es que desaparezca, ¿no? Y bueno, gracias a que más o menos mantendremos los patrocinadores, pues podremos competir el año que viene. Mucha suerte para Pedreña. Vale, gracias. Pedreña atzean da, 20 segunduko atzerapena, eta San Pedro gaur ere nahiko txukun, bigarren postuan, Astilleroren aurretik, sailkapenean San Pedro 9. da, 52 puntu ditu, Astillero 50, Urdaibaik 32, Urdaibai eta Astilleroen artean beraz 18, eta Urdaibai eta San Pedroren artean 20, eta hor dago burruka, 12. postua Pedreñarentzat da, matematikoki bera joango dira, baina azken aurrekoak play-offa jokatu beharko du, eta hori saiestea da, hauen erronka Astillerok segurua du hori. Pedreña jetxita ordezkari bakarra du Kantabriak eta ez du Astillerok 11. amaituta ere play-offik jokatuko, baina besteentzat broma gutxi. Hemendik aurrera. 37 palaterdian San Pedro, gorka esan ez, gainan dozela, eta ipatu, gaur Urdaibairen inguruan, Urdaibai kontranatzaileak oso alzamendik gaur estorpada jokatu dela, KE2 ligan, Bermeo B11arekin entrenatzen eta ari da. Non eta Ondarri bilan gaina, urruti. Hori da. Bai, eta bi estorpada jokatu den tokian. Eta hori ere, bueno, jakiteko askotan irelia dan, baina freskatzea, sentsazioa freskatzea, ondo etortzen da. San Pedro. Eta nik irudipena dukat, gaur olatu handirik ez, baina laguntzeko moduko olatua badagoela. San Pedro eta Astilleroren artean badugu burruka, eta badatoz. Nojan, jaun Andreo, 2007 biztanle ditu herri honek, baina udan 70.000. Ederra diferentzia, Ibon. Biderrogeita mabost, ez da? Okarra espaldun gana. Ederra. Eta 181, bigarren etxe bizitza hemen. Pentsa. Neguan, ia utxik herria. Zen marka, Ondartza tokia ikaragarria, 8 kilometroko ondartza ederrak, Trengandin eta Riz, hemen kalatxo batzuk ere bai, eta gero beste kontu batzuk ere kontatuko dizkizuegu. Hemen dira eta balizetara hurbiltzen, Urdaibaik San Pedrori 13, Astillero 15, errenta ederrarekin datoz Bermeotarra. Ea baliza, ea zioa, gorkaran barreri, uste dut bi aldiz entzun dio dela bandera, entzanez. Hor bada motivazioa gaur. Ea, hor zuleika. Espaldian. Zabaltxo bezala aukera. Bai, 9 eta 40. Tira ere egingo du zerbait, Anda San Pedro orain. Oso burruka polita, San Pedro eta Astilleroren artean. Itxiagoa, San Pedro tarrena. 9 eta 54ko krono hartu diete biei, baina tosta pare bat edo 3 aurretik da Libia trainerua, Pedreña 23, Pedreñaren denbora 10-0-4. Lan erditako referentziak dira jaun Andreok, eta 3. luzearen hasieran Urdaibaik San Pedrori 14, Astillerori 15, Pedreñari 25. Así no hacemos ni abogas buenas ni hostias, vamos, Oli. Hor bakarren bat ez da konforme, egindako ziabogarekin. Eta hemen, ikeragarrizko gerra izango da San Pedro eta Astilleroren artean. San Pedro poparian zabaldu du zerbait, baino. Karate Astilleroko presidentea daukagu hemen, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. ¿Cómo han ido las labores de organización? Bueno, pues muy bien, y la verdad que la regata está quedando muy bonita, espero que acabe bien, y aunque tenemos la falta de Iñaki Miqueo,
desde que le mando un saludo desde aquí, pues la falta en segundo plano está trabajando y nos ha marcado una línea que hay que seguir y que creo que conseguiremos que esta regata al final sea pues una de las dignas del ACT. Oye, otra vez estamos viendo una pelea increíble entre vosotros, entre San Pedro y Astillero. Sí, creo que la igualdad es máxima, creo que hay otros equipos también implicados, lo que pasa es que ahora nos toca vernos las caras con San Pedro y a ver si conseguimos al final recuperar esa pequeña diferencia que nos lleva. Habéis atraído a mucha gente, muchos curiosos y muchos aficionados. Hombre, cuando apostamos por Noja y el alcalde Jesús Díaz nos dijo que aquí podíamos hacer una regata, creo que lo del público estaba garantizado, el día es espectacular y creo que, vuelvo a repetir, la Liga San Miguel se merece espectáculos como este. Descansa un poquito, anda. Muchas gracias. Hortxeari daba bere ontzia Astillero, San Pedrorekin lehia bizian, eta aurretik oso dotore Urdaibai, errenta zabaltzen berriro, handitzen garbi-garbi. Eta irudipena daukat, kanpora, errezago puskatzen duela, San Pedro eta Astillerorekin, barruan bat. Begira, atzeko laukotea, batean jo, gaurrua, kontrankean jarri du, beste bakarre matere jokatu, eta estriborrean Toni Montenegro. Montenegro espaldan gehien bat egure du, hanketik edire bai, estropa bat edo beste, eta ez dakit, aurten, maztostan, kontranketik, Rua eta Montenegro Galiziarrak tokatu bide. Iruditzen zait, kanpora tiroa bezala ikoa laurde. Oso ongi doa, bai. Ez dago hor zalantzari. Esango dugu, 2004an izan zela hemen lehen aldiz estropada, esan dugu, beste estropada eremu bat zela, Riz hondartzaren inguruan. Irailaren 19an jokatu zen, Kontxako banderaren ostean, itsasoa zakarra, eguraldi txarra gaine, euritsua eta bar. Eta orduan Liga Urdaibai eta Astilleroren artean zegoen jokoan, eta estropada Urdaibaik irabazi zuen, 17 minutu eta 18 segundu, gora beratxua arlojupekoa, bueno, estropada eremua etzen oizkoa, eta hor utziko dugu. Astillerori 4 segundu atera zizkion, eta Liga Urdaibaik irabazi zuen 154rekin, Astillero bat gutxiago. Hori da, estropada horretan erabaki zen, 2004 urtean, eta Arraunzale fina gogoratuko da, orduan Urdaibain aizperro zegoen, entrenatzaile, eta azken urtutako bat, ospetsuena egitzuen antziren, Balda, Zabaleta, Etxabe, Banoren beke, Zabala, eta egurrezko treniruarekin. San Miguel Ligan eta azkeneko urtetan, lehiaketan ikusi dugun azkeneko egurrezko estropada, trenirua barkatu, Uraxi izan zen. Eta kuadrilla otsailean borobilduta gainera. Más de 20 al segundo. Zulaika ere antzen, okerrezanago, orain ikusten dugun treniru ontan. San Pedro eta Astillero parean diratzetik, hor burruka dago. Urdaibai lanean ari da, ongi gainera. Lehenbiziko luzean, 9 segundo, azkarro joan da San Pedro baino Urdaibai. Barrura, 4 segundo, eta orain kanpora, uste dut errezago ere egitzen ari da. Hortxe doaz ba, punta de la mesa izeneko txoko bat bada hor, Zabala eta Arkaitz hortatik jende asko estropada ikusten, hori pasa, eta Riz inguruan hortxe dute baliza, hor ermitatxo bat ere bada, San Pedruko izenekoa, hor aruntza joan da, ez dakit otoitze egiten edo ez, baina bermeotarrak estropada bikaina egiten ari dira. Eta Astillero orain San Pedroren aurretik kokatu daigo. Bai, abek bukaera arte izango dute, lehia gordina. Erabakigarria izango da ziagoa, eta hemen nabarmen, arraunerako. Barruan gozoago dago. Hor garrantzitsua da, hor aurreko irukote, boskote, sendoa behar da. Aitzea hortxe dugu, 8-10 bera denbora guztian. Iagarrita zegoen, 10 eta 15 artekoa, baina hor dugu. 14 eta 50 bermeotarrentza. Ea orain. Hor paliza hori, ez dakit manik. Bigarrengo hori ematen du, pikin bat joan dala, ez? Astillero bera, aurretik. Bai. Zabalito, biak aukeran. Baina, Astillero bera. Aurretik da, bai. Trainero erdin bat gol, 15 eta 11 Astillerorentzat, 15 eta 13 San Pedrorentzat. Hemen da. Arrancarme el bote. ¿Podéis dar una? Zer gertatu da? Bai, Zabaldu egin dira ikeragarri. Begira, zema Zabalduan pederreneako, eta orain zuzendu egin da. Hori izaten da, estu sartzearen problema, estu sartu Zabalatera, eta orain atera egin behar. Eta horrek ikusten dena da, bada olatu koskorra, baina bada laguntzeko moduko.
Ez da, egin horrontzi horretan. Urdaibai Kastillerori 23, San Pedrori 25. Tiene que haber nivel, Miguel. Ea ba, momentu garrantzitsua dau, bai Astillerorentzat eta baita San Pedrorentzat. Urdaibai orain erlojupeko lanean. Oiarbide jaunarekin gaude hemen, San Pedrotarren ordezkariarekin, atxaldeon. Berdin. Bueno, ziztu bizian etorri zara epaien gana, ze gertatu da ba? Zodiabak joan gure kale pare-parean eta gure traineroen pare-parean zeitzen estropa taulatuak egiten. Da hori bakizu zer dan. Eta gainera asko dago jokoan, bukaera hontan. Hoxe, asko oso asko gainaz, eta olako gauz bat tokatzen mazaizu, bakizu, ze pasatzen dan. Eta gero gainetik kale bat uste dagoela, mugitu ba. Bueno, berriz ere, borroka bizia Astillero eta zeuen artean, baina Astillero playoffen mamua ez dauka, zeuek bai, nola planteatzen dozue? Bueno, guk Astillero irabaztia eta punto. Guk playoffak gero pentsatuko dugu gelditzen magea, 11. orduan pentsatuko dugu playoffian, baina matematikamente ez gaude, eta pentsatzen dugu salbatzia. Segi estropada ikustera, eskerrik asko. Zuri, egur. Ontzitxo bat hartu dio, ja, Astillerok San Pedrori, kanpo kaldean baliza birkokatzen ari dira, urrengo txandari begira, esan dugu, bigarren kaleko hori, gorria, pixka bat mugitu dela eta lehiaketa batzordekoi begiratu eta azkar egin digute keinua, ari direla horretan. Begira, norabideak gehienak mantentzen, Astillero etorri da, pixka bat bagorrera, baina, bueno, guztiek erabaki dute, haizeak eta olatuak ala eskatzen dielako, norabideari eustea. Orantxe haizea, kolpetxoa, 10 gora. Begira, eskarra, estrigorrek nola botatzen duten, eta harraun arteko angeluak bate-batean laguntzen. Ba, bien bitartean azken protagonista ekarriko dizuegu, Agustin Aranboru, Bermeotarren presidentea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, estamos viendo una Bermeo dominando esta primera tanda con 32 puntos en la general. Ya sé que no te gusta mucho hablar de los playoffs, pero ¿cómo lo veis? Hay que hablarlo, ¿no? Bueno, lo vemos, hay que sacar 5 puntos cada regata que viene, los que van delante nuestro. Si lo conseguimos bien y si no, pues ya sabes, en Bermeo nos veis. ¿Qué tal este campo de regateo aquí en Noja? ¿Te gusta? Oye, pues parece que es bueno, ¿no? Teníamos nuestras dudas porque los campos nuevos siempre te crean dudas, pero oye, está saliendo perfecto. Si ganamos, mejor. Mucha suerte para Urdaibai, gracias. Venga, eskerrik asko. Hor dator Urdaibai. Lan ederra egiten, erlojupeko lanean. Espero zuten, batzekiten. Badakite hori dela egin beharrekoa orain azken estropa dauetan. 40 palat erdian Urdaibai. Orain ere barrura, pixka bat zabaltzen tartea, eskanpora adina, eta atzetik, begira, Astillero gaur, zarautzen ez bezala, badirudi, San Pedroren aurretik elmugoratuko dira, Bai, trainero berriari, bataion emango diote. Batipat hirugarren luzearen azken zatian eta orain azken luzean zabaltzen ari dira, 5 segunduko tartea Astillerok San Pedrori. Hemen da, Aranberri, Bermeotarren patroia eskatu eta eskatu orain. Argi denborari, Miguel. ¡Ahí la tienes! Denbora itxi asko egin goluten. ¡Sigue! Urdaibai, bai! 19:25 Bermeotarrentzat. Gaur luze eta hiru ziaboga egin da, 19:25 denbora polita da. Bai, eta izetxoarekin, apartekorik ez, baino pizka, bai. Hor dator Astillero. Garbi, 5 segundu bizkorrago San Pedro baino, Astillero, orain, San Jose 15-garrenarekin, 25 segundura, 20-0-0. Behin-behineko denbora Astilleroko entzat, eta San Pedrorentzat, 20-0-6. Hemen dator orain, lehen kaletik, Pedreña. Martillak prestatutako kuadrilla, Borja Gomezen agindutara. Zinek begira, Beste taldeegin alderatuta. Alak pasa zinek motzago arraunean. Orantxe amaitu du Pedreñak, ia minutu bateko atzerapenarekin, 57 segundura, 20-22 Pedreñakoen denbora. Beraz, Urdaibai markatu digu erreferentzia, 19-25. Lehen txanda honetan, Goitibera nagusitu dira,
Astillero hori 25, San Pedro hori 31, Pedreñari 57, eta atzekaldean ikusi duzuen nola pasaden urretan ibiltzen den motor horietako bat, eta horiek arriskutsua dira, horrelako lehiaketa bat jokoan dagoela, ea hortik pasa ondartza batetik bestera eta kafe bat hartzera lehorreratzen diren horiek, horri komeni zaigu. Eta hor pasaran ikusten da, baina horre ikusten duen olatuak, hori hor geratu egiten da denbora askoan, 4 minutuan, eta estropa eremua ura, narraztu egiten du. 19:15 bideo finixarekin hori zehaztu dute Urdaibeirentzat, erreferentzia hori, bigarren txanda lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Portugalete, orain Merkatal aholkuak. Prest? Bai, oixe! Bai! San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Ez arkutsi dago irribarre batekin esnatzea bezalakorik. Elkarrenganako estimuak burtsan kotizatuko balu, igandetako bazkariek gorantzko balioa izango lukete. Baliotsuena familia izanik, zure nomina Lakaixan jarrita baldintza finantzario esklusiboak izango dituzu eta hainbat deskontu. Lakaixa, zu zara izarra. 5, 4, 3, 2, 1! Arrazoi asko daude dantzatzeko. Eta zein da nirea? Bueno, probatu egin beharko duzu hori jakiteko. Aurrera seme. Munduan parekorik ez duen pinguino dantzaria, itzuli eginda. Egaz egiten duen pinguinoa. Happy Feet B. Kendu nire paretik. Habe duzu barkamena eskatu edo butur berria beharko duzu. Estreinaldia asteleen gauean, ETV baten. Hori da! Hau handia izan da! Intimagel preventibo berria zeure burua zaintzeko modurik onena. Ahabiei esker flora intimoaren orekari eutxi eta egunez egun babesten nau. Probaitzazo intima lutxine gel berriak leunak eta preventiboak. Eta orain lutxineren esku oial intimo berriak. Freskotasuna egun osoan. Zerdiok kolesterola 200 gora duela? Lehenbaile jetxi beharruke? Zer egin? Egin zani bezala. Izan konfiantza Danakolen, nire gomendioa duk. Baina zergatik Danakol? Danakole funtzionatzen du. Euskadi lehena da. Kolesterola jaisteko ez dago elikagai eraginkorragorik. Probatuko diat. Izan konfiantza Danakolen, gomendatuena da. Bizitza honetan irabazteko ausartu sentitzen. Ez izan beldurrik datorrena hartzeari, arriskatzeari, negar egiteari. Bizitza honetan irabazteko ausartu bizitzen. Biziliga eta Kopa Euskaltelekin hilean 16,9 euro soilik ordainduta. Realaren, Eibarren eta Atletiken partidak. Kontratatu webgunean, dendetan edo 17. Kantauriko estropadarik ikusgarrienak ETVn. Hondarribiko bandera. Zuzenean, bihar eguerdian, ETV baten. Fito eta Fitipaldizen kontzertu mundiala Bilboko Arriagan. Bihar gauean, ETV baten. Arratsaldeon berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Astear da bigarren txanda Jaun Andreok, Urdaibaik irabazi du lehenengoa. Nojan gara Kantabrian, Nojako ondartzen izeneko bandera dugu gaur, bigarren aldiz hemen, bestea, oain dela markada bat izan zen. Erne, badoaz eta! Bigarren txanda lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Portugalete, eta hortxe ditugu Portugalete aurretik branka sartuta, segundutxo bat aurkariei. Lehenbiziko pala, bere eman dute, lehen. Nabarmen. 19-20, gora berarik gabe, baleko irtera dugu Jaun Andreok, hori komeni zaigu, atzerapena hondirik gabe joatea estropa da, gaur futbola dugu, 7 hasita, Atletik lehen mailari dagokionez, Malagan, eta badakizue Euskal Telebista Osasuna eta Barça beren artekoa izango dela ikusgai, zeilarrezko futbola saioa, laurden gutxiagotan hasita Jon Elortzaren eskutik, Jaun Andreok, hemen da Euskal Telebista estropadekin, futbolakin, pilotarekin, kirol guztiekin.
Erne, Portugalete bizkorrazi da, Zierbena zertxo baita atzeratuta, Ibon Gaztainazpi eta Zuntzunegik bere tosta aldatzea erabaki du berri. Bai, uztailean eta abuztuaz iran anketik ibili zen batez ere, baina orain, hor espaldan doa, aldaketa batzuk egin ditu, Varela sartu du, Iker Pascual estriborrankean jarri du, normalean, kontraanketik ibiltzen zuen mutila, Butxan gaur bostetik, eta aurrean Eladio Sánchez. Nik uste dut, gauzak mugitzen probatzen ari dela, Zuntzunegi. Hemen tiran, momentu, segundu pare bateko atzerapena, Portu aurretik, San Juan eta Tiran bira, Zierbena Laura, eta Tirani dagokionez, aldaketak ordabil bila jarraitzen du Dani Perezek. Hori da, eta nik uste dut Tiran denboraldiko momenturik onenean, oraintxe dagoela, zarautzen eta estropada politak egin ditu, gaur 15 ere bai, eta, dantzan ari da, aurten Roberto Carlos Custas ari da, estropada gutxiago jokatzen, hor Breixo do Campo, pasadu aurretik, bostetik eta zeitik irura, eta ea Tiran. Hemen San Juan, eta San Juanen Joseba Fernández berriro barruan da, baina hankekoekin aldaketa ipagarria dugu. Bai jauna, batez ere, Beñat Izagirre, estropatanak ez, baina gehienak horranketik jokatu dituen mutila arraunlaria, estriborranketik pasatu, horretik estriborrera, eta Iban López horrankean pasatu. Josebak aldaketen jarraitzen du, Urko Kortajaena gaur lautik, Igor González bitik, Xabi Tamayo gozetik, Josebaren ohiko politika. Eta Portugaletek ontzi bateko errenta hartu du, Josean Olazkoaga Aizperro, ontzi erdira berriro, eta horra kontranketi dugu gaur. Bai, jauna, gaur aldaketan nabarmenak, azkeneko estropadak Portugaleten gorakadarekin batera Aizperro zaharrak entrenatzaileak Joseanek bigarren tostan egin ditu, gaur hor, Babor kontrankean, Mikel ikusten dugu, Portularrume, eta bestetik oso aipagarria, Iñaki Oiagez Pollo, beti espaldan ibiltzen den mutila, mutilik txikiena, bat 70 izango da, estribor kontrankean jarri duela. Jurgi Irureta goiena espaldan. Hori da. Lehen ere, 2007an, Aizperrorekin Jurgik, kontxa espaldatik irabazi zuen, eta, berez, Jurgi, Iñaki Oiagez Pollo baino gizon askoz ere indartxoa da, baina askotan erabakitzen dute entrenatzaile batek aurreko boskote indartzeko, itxasoko estropadetarako eta ban jende sendoa sartzea, eta Aizperrok hori erabaki du. Aurreko txandan Urdeibai gaziratik tartea zabaldu du, orain Portugalete da nagusi, Urdeibiren erreferentziarekin konparaketa eginda Portugalete segundutxo bat moteltxeago, baina ongi, eta orain txanda honetan San Juan bigarrena da 4 segundura, gero Tiran, eta Zierbena eta San Juan darren arraunlari eta entrenatzailea Joseba Fernández dugu, eta hemen Euskal Telebistari estropada aurretik esandakoak. Bueno, principios estropada baino asteburua prestatu dugu, gai gehan udan zehar bezala denen artean, plantilla guztian artean, asteburu poli bat aurreratzen dugun. Guia burua daukagu kontxako sailkapenean eta hortan jarduten nahi gera, entrenatzen. Eta, era berean ere bai, nahi dugu laugarren postu horregatik borrokatzea, baina esaten duen bezala denen artean egin behar dugu, denen artean egiten nahi gera uda guztian, eta dakigu saiago dela erronka, baina ilusio handiakin etorri gara, eta ondo ematen zaigun estropa eremu berri hau. Joseba Fernandezen azalpenak, hortxe doaz, gain gaina dugu, Jaun Andreok hor baliza, Bermeotarren erreferentzia 4:46 izan da, Portugaletek 4:48. Kategoriko ziagoa, Portugalez, kategorikoa, Horein, kanpora egin duna, barrura egin behar du. San Juanen denbora, 4:52, Tiranek 4:55, San Pedrok egindako denbora aurrez, Zierbenak 4:56, hor da Portugalete, maniobra ostean San Juani 5, Tirani 7, Zierbenari 8, lanean ari dira, Aizperrore mutila. Orain txelastar, ekarriko dizuegu lehendabiziko protagonista, baina jakizue Galizian bukatu egin dela Ferroleko bandera eta Meirak markatu duela denborarik onena, 20:25, ondoren Amegrobek, eta sailkapen nagusiari begira aldaketarik ez, Meirak sendo segitzen du lehen tokian eta Amegrobek bigarren. Ederki, hor datua, Galizian playoffari begira, Meira eta Amegrobe dira indartsuenak,
Urruti da hirugarren Mugardoz, laugarren Bilasoan, eta Euskaldunen aurkariak garbi dago zein izango diren playoff horretan, Neira eta Amegrobe. Portuk San Juani lau, Tiran sortzira, San Juan orain gogor, lanian ari da, denak ari dira, baina erreferentziak hartzen baditugu, Urdaibai eta Porturen artean segundutxo bat Bermeotarren alde, aurreko txandako garaileen alde, San Juan bostera eta lanerako dira hemen denak. Zierbenako José Manuel Ortizekin gaude hemen, arratsaldeon. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes. Bueno, estamos viendo en esta segunda tanda mucha igualdad y empatados a 76 puntos traineras, vosotros un poquito menos, pero ahí peleando. Bueno, era nuestro objetivo, como te comenté, al empezar la temporada y ahí estamos, ¿no? Y hoy, pues peleando con Tirán, estamos en los mismos tiempos de Estillero y de Pedreña y bueno, pues a ver si podemos acabar bien la regata. ¿Qué opinión te merece este campo de regateo? Pues bueno, es muy bonito, muy bonito. Lo que no somos capaces de percibir es si puede haber mucha diferencia de qué pasaría con Mar, pero el campo, desde luego hasta el momento, está resultando muy bonito. Bueno, pues mucha suerte para Zierbena, gracias. Muchas gracias. Ortiz jaunaren azalpenak, Zierbena zelkapenen 8garrena da eta zaila da hortik mugitzea, falta diren lehiaketa zati hontan, baina txanda hontan lanean ari diren beste hiru arraun elkarteak, Tiran Portugarrete eta San Juan 76 punturekin dira, eta hor bai, hor joku garrantzitsua dago, gorago, laugarren kabo da, 83rekin eta alde ederra dago. Laugarren amaitu liga edo zazpigarren amaitzea ez da gauza berbera. Erne San Juanekin, Ibon? Bai. Atzetik aurrera ari da San Juan. Atzetik aurrera. Poparian beste askotan bezala, txukun. Pasaden astean ere Poparian pikain ibili ziren, zarautzen, eta harrigarria egiten ari zait, Portugalet eta San Juan Urdaibairen denbora datozela. Portugalet urte oso irregularra egiten ari da, baina gogoratu ezagun, estropada pikainak ere egin dituela, beste Espainiako txapelketan. Hemen gara, Garmarekin, Portugaleteko arraunlariekin, bagoaz barrura jarri jerara. ¡Ahí tenéis! ¡Fácil, Zaya! ¡Fácil atrás! ¡Atrás! ¡Ahí! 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 ¡Más atrás, Urco! ¡Deja mi espalda! ¡Atrás, Yurri! ¡Atrás, Muti! ¡Ahí va, Josian! ¡Ahí va, Berna! ¡Atrás, campeones! ¡Atrás! ¡Atrás! Motibatuta Garma, Kantabrian, bere herrialdean, Nojan, bera Castroko semea da. Portugaletek San Juani 3, Tirani 9. Hauek atzean geratu dira, Zierbena 11. Portugalete, Urdaibairien denboran lehen ez dugu aipatu, horrankeko ere gaur aldatu egin duela. Uste dut Igor Agirre Gomez-Portak estropada denak jokatu dituela aurten ligan, lehorrean geratu da eta Hector Peña da gaur hankeko lanetan. Barrura ere ondo Portu, eta San Juan zer esanik ez, gaur ere barrura kategorian eta txandari dira puskatzen, Vamos, Aitor, campeón! Baina Portu San Juani 4 segundu sartu dizkio Angoian, kanpokaldean, orain segundutxo bat jandio San Juanek eta hemen ez dago hau erabakita, ez da gutxiagorik ere. Ikus dezagun lan erditan, Urdaibairen erreferentzia hor 9 eta 40koa izan da. ¡Siete, acabar! ¡Atrás! ¡Ahí van 10! Hasi da. ¡Una! ¡Urko! Urkori oiu eta Garma hortxe da maniobra egiten. ¡Bravo, Urko! Argi, 9 eta 40, Urdaibairen denboran. San Juanek ondo iztua ziagoga. San Juanen denbora 9 eta 42, Tiranek 9 eta 46, Zierbenak 9 eta 50. Zierbena bera, San Pedro eta Astillero baino 4 segundu bizkorrago. Erne orain, segundu bakarra Portu San Juani. Hirugarren luzearen hasieran. Diferentzia jaten San Juan dara. Lehen kanpora buskatu du Portuk ea orain. ¡Acabar atrás! Chavales! ¡Piernas! ¡Piernas! ¡Piernas atrás! ¡Ahí! Jende isilik, horrela. Tiran 6 segundura, urrutia gora ibili da, Bai, 9 lehen hori izan nahi duen, bazirubila bi San Juan eta Portu puskatzen ari zirela, baina Tiran, hirugarren ziagoan 6 segunduan baldin bada, bukarako luzean aukerak izango ditu.
Portu eta San Juan, aurrez aurre. Segundutxo bat bien artean. Orain, konparaketa eginda, Urdaibai, lehen txandako irabazlea, Portu baino 2 segundu azkarrago, hirugarren luzearen puntu hontan. Suso Núñez, daukagu hemen, Tirango ordezkaria, Tiran... Buenas tardes, lo primero, ¿eh? Buenas tardes. Estamos empatados a 76 puntos. Supongo que el objetivo será cogerlos más para dar el salto a la tanda de honor. Bueno, el objetivo primero es defender, evitar que nos metan más puntos e intentar recortarle, o sea, meterle a los que estamos empatados e intentar recortar con Cabo. De momento nos está saliendo una regata un poco parecida a la del domingo de Zarauz, hemos salido un pelín más lentos que ellos, pero parece que poquito a poquito vamos recortando, a ver si no está esta vez para llegar. Como yo sé que tú sigues la Liga Gallega también, ya sabrás que ha concluido la bandera de Ferrol, los playoffs, ¿cómo se plantean? Bueno, sí, ha ganado, hoy hemos visto que ha ganado Meira y bueno, hay que felicitarles porque prácticamente tienen el título en el bolsillo, le quedan 2 regatas finales, ¿no? En las que además se va a decidir los ascensos entre la Liga B y la Liga A. Y bueno, era lo esperado, ¿no? Es un equipo hecho para subir. Amegrov ha hecho una buena temporada, también va a estar aquí en el playoff. Y bueno, ahora hay que ver si el año que viene puede haber alguna más en la Liga San Miguel y tenemos más semanas en casa, ¿no? Gracias y suerte para Tirán. Gracias a vosotros. Suso Núñezen azalpenak eta Portu eta San Juan segundutxo batean. Eta Urdaibairekin orain ari dira, Pixkanaka denbora galtzen eta iruditzen zait Urdaibaik hirugarren luzearen amaiera oso ona egin duela. Eta San Juan hirugarren ziegoan diferentzia honekin izan ez gero, printzipioz, gero ongi etortzen da. Oso ondo etortzen ari da aurten Joseba Fernandezen taldea. Begira, zeinen harin ikusten diren, kanpora. Eta txandari begira, burruka dago, baina zelkapen nagusian eragina du Suso Núñez ez Tirango ordezkariak esan bezala. Noski, burruka ikaragarria. 76 punturekin, 3 elkarte ditugu berdindurik. Gaur jakina hori apurtu egingo. Hemen jarri nera utzia, goazen horiekin berriro. ¡No noto esas piernas! ¡No noto esas piernas! ¡Ahí va todos! ¡Acaba! ¡Engancho y atrás! ¡Engancho y atrás! ¡Acabar, chavales! ¡Juntos! ¡Atrás! Hanka lana eskatzen ari da, horratakeko unean, hankak iskurtu eta lehenbizko kolpea, pistarrekin ere laguntzeko. Aitor Peña eta Berzaitz asko hankeko lanetan hor Portugaleten. Eta ematen du GPS-a hor blokeatu egin zegula, baina ez, martxan dabil. Hortxe dira, segundu bateko tartean Portu eta San Juan. Hori bai, Bermeo baino, 5 segundu, motelago doa. San Juan 36 pala terdian, eta Portu 36 palan. Tamen ordezkarien armaia honetan, egia esan ordezkari eta presidente batzuk kexu dira, izan ere larrialdi zerbitzuetako urmotor batek, antza, segika egin du aurrera estropada eta horreko laturen bat edo beste eragin diela esaten dute. Ea ba, kontrolpean jartzen dituzten. ¡Vente a boya! ¡Ahí va cuadrilla! Egun besterik ez, hortxe dira. Hor Bermeotarren erreferentzia, la 14 eta 50 izan da. Pare-parean dira, Portu eta San Juan. Garantzitsua benetan maniobra hori. 3, Urko! 4 atrás! Redondoria bisua. Urko! Horai, hortxe da. ¡Arriba! 14 eta 56. Argi atzea, ateratzerakoan. ¡Acabar con este atrás! ¡Atrás! Galiziarren maniobra eta hemen zierbena. Portu 14 eta 56, San Juanek ere bai, 15-0 Tiranek, 15-0 zierbenak, orain ere zierbena astillero baino 4 segundu bizkorrago. Ea orain, azken luzean. Aizea gora, Ibon. Nabarmen, 15 kilometro orduko abiadurarekin. Hau Urdaibairientzat da ona. Eta une honetan ere Portu eta San Juan segundu berean. Hor badira olatuak,
Argita gara handiak ez, zulo handiak egitekoak ez, baina asko laguntzen dutena bai. Orain txeportu behira. Orain zuloan. Hay que dejar espada, equipo. Acabar. Orain jarriko zaio berriro begira. San Juanek estropadaren buru hartu nahi du, jaun Andreu. Eta hemen gaude hain zuzen ere, Xabier Arraras, San Juan darren presidentearekin erreferentziak eta ematen, arratsaldeo. Kaixo, arratsaldeon. Lanak eta lanak hemen, ordezkarien armaiatik. Bai, ala da, bai, urduri, ez? Bueno, oan arte atzetik ibildu gea, baina azkeneko ziabogan aurretik jartzerik lortu dugu, eta, bueno, bain nerbiluak, ea horrera jarraitzerik badaukagun. Polita litzateke 76 puntu hoiei aurre hartu eta gainontzekoak atzean uztea. Bai, bueno, horrek guain berdinketa daukagu, ez, Tiran eta Portu, eta, bueno, gaur erabazten duenak biharko zelkapenan aurretik jartzen da, polita litzake guretzako, burruka horta etortzen gea, eta, bueno, hori, emaitza hori lortzeri badaukagun. Eta zergatik ez, horrezko txandara igaro? Bai, bueno, egona gera, ez, eta, bueno, berriro errepikatzea polita litzateke, bakaitxa merito propio zorregoten dira, eta, bueno, guk hortan jartzen gea, ez, burrukan, eta lortzen baldin bado, posgarria litzateke. Sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hauxe daba San Juandarren momentua, segundu pare bat Porturi. Tiranek badaki atzetik aurrera lan egite, baina gaur ezin du. Neko lan izango du. 38 palaterrian Portu, zuluan 37an San Juan. Hauen nik uste dut Portugaleterekin gauza dutela orain alde, konfiantza. Badakite barrura oso ondo datozela, eta horrek patxara ematen du. Zabalen agindutara, hor dira Arrosak. Azken luze honetan aurre hartu diote Porturi eta orain 11 bat. 3 segundura ere igo daune batez. Orain une txarra Portugaleterentzat, Ia treneru bete aurretik, San Juan, orain egin behar dute. Karmaren mutilek. Portu ere ez dago, amore emateko. 2 segundura hurbildu da berriro, aurrera zara. Javier González ekin gaude hemen, Portuko presidentearekin. Muy buenas tardes. Arratsaldeon. Oye, ¿qué ha pasado en este último largo para la jarrillera? Bueno, parece que le está costando. Estamos a 2 segundos. Bueno, vamos a ver ahora la champa, a ver si somos capaces. Ya son 3. Pero bueno. Es lo que decimos, ¿no? En la clasificación general estáis empatados. Hoy se rompe definitivamente ya ese empate a 76 puntos. Parecía que Portugalete iba bien, pero finalmente parece que San Juan ha tomado la delantera. Bueno, estamos a 2 segundos todavía, quedan 400 metros a 3. Pero bueno, pase lo que pase, hoy va a ser un punto lo que no va a sacar San Juan. O sea que tampoco, todavía queda el fin de semana, queda mañana de arriba y veremos a ver si somos capaces de hacerlo todo lo contrario. ¿Te gusta Noja? Sí, me gusta mucho, he pasado un día maravilloso aquí, una playa maravillosa, la verdad. Muy bien. Mucha suerte para la jarrillera. Vale, gracias, Sara. Oso txanda politari gara ikusten, Nojan gara jaun Andreo, Kantabrian, hamarkada bat pasa eta gero berriz ere hemen, ondartze artean, bandera Nojan, San Miguel ligako 14. jardunaldia, San Juanek garbi hartu du burua bigarren txanda honetan, Bermeotaren nada momentuz denborarik onena, San Juan baino 7 segundu bizkorrago, lehen txandako garailea Urdaibai, ea ba orain. San Juanek 11 bat garbi Porturi, Tiran 7, Zierbena 16. Eta lau treneruak orain ere, estropadaren moaren herrialdera. Lehen biziko lutxan ere horixe izan da joera, eta orain ere bai. 8 patroiek erabaki berdina hartu dutenerako, zerbait izango da. Guztiek gauza bere ikusi dutenerako. Segundutxo bat bestearen atzetik, San Juanek orain... Gaur ere barrura San Juanek. Barrura, errenta du. Altxor polita, 4 segundu, San Juanek! Bai, pasai Donibaneko entzat, 19 eta 42. 6 segundura Portu, Galiziarrek estutu dute bukaeran, baina ezin Portugaletek gainditu. San Juanek 19 eta 42, Portuk 19 eta 48, Orantxe heldu da Zierbena 19 segunduko atzerapenarekin. Tiran laugarren kokatu da 19 eta 50, eta Zierbena Astilleroren atzetik azkenean. Astilleroko 20 batean amaitu du estropada, Zierbenak 20-02, oso albiste hona hori Kantabriarrentzat eta txarra San Pedrorentzat. Bai, begira San Pedro nora joan den, eta Urdaibaik ere, Astillero hori gutxienez 4 puntuko aldea gaur aterako dio, eta San Pedro hori 6, bataz besteko hori behar du, eta hor dabil. Eta hor, Jon Ormazabal, San Juan daren patroia,
mutilak zoriontzen, ez zait gutxiagorako iruditzen, izan ere barrura, bi luzeetan, Portu baino 9 segundo azkarrago izan dira gaur San Juan darra. Bigarren txandan beraz San Juanek denborarik onena, aurrez Urdaibaik lehen txanda irabazi du, 19:35 Bermeotarren denbora, tarte bat iragarkientzat eta berehala ohorezko txandan lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Kabo, laugarrenetik ligako liderra, Hondarribia. Nos queda por delante la tercera tanda. Obarane, Orio por calle. Gaur, futbolaren saltsa astera doa. Málaga Athletic, denboraldiko lehen gol festan. San Miguel Ligan, denok egiten dugu harra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Ez arkutsi dago irribarre batekin esnatzea bezalakorik. Elkarrenganako estimuak burtsan kotizatuko balu, igandetako bazkariek gorantzko balioa izango lukete. Baliotsuena familia izanik, zure nomina Lakaixan jarrita baldintza finantzario esklusiboak izango dituzu eta hainbat deskontu. Lakaixa, zu zara izarra. Ez zaude gustora daukazu itxurarekin, aldatuko zenuke, horrela bada, hauxe da zure programa. Ni Unai Goikolea naiz. Ni Maite Eskarmendi naiz eta hau itxuroso saioa da. Hau sartzen bazara, zatoz gurekin! Urbiltzengo da. Itxuroso, estreinaldia, asteazken gauean ETV baten. Intimagel preventibo berria zeure burua zaintzeko modurik onena. Ahabiei esker flora intimoaren orekari eutxi eta egunez egun babesten nau. Probaitzazo intima lutxine gel berriak leunak eta preventiboak. Eta orain lutxineren esku oial intimo berriak. Freskotasuna egun osoan. Zerdiok kolesterola 200 gora duela? Lehenbaile jetxi beharruke? Zer egin? Egin zan bezala. Izan konfiantza Danakolen, nire gomendioa duk. Baina zergatik Danakol? Danakole funtzionatzen du. Euskadi lehena da. Kolesterola jaisteko ez dago elikagai eraginkorragorik. Probatuko diat. Izan konfiantza Danakolen, gomendatuena da. Bizitza honetan irabazteko ausartu sentitzen. Ez izan beldurrik datorrena hartzeari, arriskatzeari, negar egiteari. Bizitza honetan irabazteko ausartu bizitzen. Biziliga eta Kopa Euskaltelekin hilean 16,9 euro soilik ordainduta. Realaren, Eibarren eta Atletiken partidak. Kontratatu webgunean, dendetan edo 17:17. Laster, AC Banda, ETV baten. Gauero, murgildu amaigabeko festan Bilboko aste nagusian. Eta iluntzean, su artifizialak zuzenean. Agurterdi berriro ikusa entzule zareten guztioi Nojan gara, Nojako irudi politak dituzue hor ikusgai. Sailkapenean momentuz lehen txandako irabazlea dugu nagusi 19:25, San Juanek 19:41, 6 segundu gehiago. Portu 13, Tirana 15, gero Astillero, Zierbena, San Pedro eta Pedreña. Astear da horrezko txanda, lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Kabo, laugarrenetik Hondarribia. Eta hortxe dira epaileak prest, ontziak nahiko egoki kokatuak ditugu gainera. Bai, hor, non bai dira. Bandera txuria gora. Atentos, atentos. Uretako epailea prest. Atentos. Argi. Bai! Ordoaz jaun Andreo. Está inor joan. Liga dugu jokoak. Hondarribiak 128 puntu. Orillok bat gutxiago. Kaikuk 122. Liderrak baino 16 gutxiago. Gero Kabo. Pare-parean denak. Hondarribia ematen du. Han laugarren kaletik zertxo baite aurreratua dela baina GPS-ak hori birkonfirmatu behar du. Hemen hori jotarrak. Eta datu bat bada. Zarauzko azken estropadan lan egin eta arkaitzen lanarekin posik itxura zentenatzailea.
Eta hortxe da, barruan. Hori da, azken aldian 15 arraunlarirekin ari da, Igor Makazaga, eta gaur errepikatu du, igandean, estropada berdindu zuen, kuadrilla, Iñaki Elortza kontrankera getxi, Arkaiz Goni sartu, eta Milarez espalda estriborran, hau guztia estriborrean, eta kanpoan, Une Etxeberria, Aizpurua, Alexander Esteban, aurten estropada gutxi Esteban entzat, eta Endik Alberdi. Eta hemen Kaiku, Zurinaga, agertzen da entrenatzaile bezala hori idatzita, baina badakizu zein den hor entrenatzailea Jose Luis Korta, eta Zarauzko Ikurriña irabazi eta gero, erabaki du Kortak aldaketatxo batzuk egitea eta estropada ematea, ordezko diren lau bat gizonei. Hori da, hiru aldaketa estriborrean, Gentza Zubiri, Carlos Palazuelos eta Andres Medina, kendu ditu eta bahorrean Agirre Gomez Korta, eta barrura Txisco Pascual, Adrián Gómez, Alejandro Rodríguez eta Fernando Ruiz. Orio eta Hondarribia, liga jokoan dute biek eta pare-parean dira, Kaiku bira, Kabo irura, eta Kaboko kuadrilan, Zerradilla kanpoan dugula, behar bada albistea hori, ez? Bai, Zerradilla, maztozta bahorrean uste dut estropada denak, edo ia denak jokatu dituela, gaur kanpoan da, Marco Antonio Silva, zahartu du hor, eta estropada asko jokatzen dituzten artean, Triñan ez, eta Eder Alonso ere, gaur lehorrean utzi ditu Gustavo Vázquezer. Orillo eta Hondarribia aurretik, estropada puntu ondan, Urdaibai 2 segundu bizkorrago jardun da. Hemen Hondarribiarrak, Amunarritzen agindutara, eta Orbainan hau entrenatzaileak gaur Mari Ezkurrena sartu du. Hori da, beste txapelketetan eta ibili ditu entreneretatik, Zarautzen atera zuenetik larun batean, Ander Zelaia utzi du lehorrean, eta Iker Mari Ezkurrena, hirugarren tosta estriborrean, eta gaur, izan dezagun, kanpora, Hondarribia, hori eusten ari zaiola. Oso estropada garrantzitsua gaurko Hondarribiarentzat, asteburua bere osotasunean bihar etxean jardungo dira, zaleen aurrean eta sensazio onak errekuperatu eta konfiantza errekuperatu eta hori beretan garrantzitsua. Ikusi konparaketa goian, Urdaibai, Orio eta Hondarribi baino segundu pare bat bizkorago, eta bizkor orain Mikel Orbañanosek, Hondarribiaren entrenatzaileak Euskal Telebistari estropada aurretik esandako hitzak. Bai, ala da, buru hortan hor gaude, lehia hortan, eta gaur estropa eremu berri honekin, pixkat ikusi bera segertatzen. Gila esan iluzioz gatoz, eta iritzei maila polita emateko izango gara. Aurrena ikusi behar estropa eremua, jakiteko pixkat, kaletan da, ze aldek egon goian. Hondarribiak buru hartu du, Hondarribi eta Orioren artean zailkapen nagusian puntu bakarra berdeen alde, orain segundutxo bat aurretik dira, Hondarribiko gizonak, Kaiku eta Kabo 5 segundu galduta, lehen luzean, 250 metro falta dira eta segundu baliotxua galdu dituzte. Badirudi estropada, buskatzen ari dela, treniro horretik da piatzetik, eta hemen, liga jokoan dago, puntu bakarrean dira, eta hemendik aurrera, argi bili beharko dute, estropada denak berdin balio dute. 37 palan kanpora, Hondarribia eta Orio berriz, normalean erritmo baskoan ibiliko da, ea Orio, oraintxe 36 palan hori. Banderari begira, goiko datua, garrantzitsua, Urdaibairen denbora, joan etorri oso bat eginda gero hobeto neurtuko dugu, baina Erne Bermeotarren denborarekin. Sigue cayendo de arriba. 5 minutuan, biak batea joan dira. Ea ziagogan. ¡Espera, Pique! Azkaraterraz, abisua, rankariari. Horba horrankekoa, 6 segundura, Itraineru atzeratu dira, Kaiku eta Kabo. Hondarribi eta Orio, argi dago ranka sartzea izan dela, aurretik Hondarribi, 4 eta 50. Aprovecha! Eta maniobra ostean, Hondarribi eta Orioren artean, 3 segundu ontzi bat ibon. Bai, ziago irtera horretan. Lehenbiziko olatu horretan bintzat, gehiago asmatuak izango dira. Pasa den astean ere larun batean, eran jarri zitzaion, Hondarribiari estropada 6. minuturako. Pero Oriok asmatu egin zuen eusten, baina gaur beste egun bada. Urrutiari dira geratzen Kaiku eta Kabo. Lehen
Ziabogako zelkapenean, behin-behineko zelkapenean 8. litzateke Kabo eta Kaiku 9. Ibon. Bai, pentsan ora jongo litzateken, Kortak aldaketak egin ditu gaur, Sarozko Ikurriña irabazi eta gero, eta gaur Kaiku apal bat ikusten ari gara. Bai, pentsa pasaen astean nola ibili zen, eta printzipioz hor bada jende aldaketak egin eta inbeste izan zemateko. Baina gaur sufritzera tokatuko zai. Hauek liga, Kaikuk aurten horrela hartu du, bai, ez da helburu izan, eta gaur nabarmen da, talde hori atea dutenerako. Egunak aukeratzen ditu Jose Luisek, eta behar bada, biharkoari eman dio balio gehiago, bihar Hondarribiko bandera jokoan. Jaun Andreon, Hondarribi aurretik Orezko txandan hori 3 segundu, Kabori 7, Kaikuri 9, baina lehen txandako Urdaibai, estropada puntu hontan, bigarren txandako Portu ere, aurretik, gero Portu bera etorri da, San Juanek irabazi du bigarren txanda, eta Bermeotarren denbora hortxe da referentzia orain, Orezko txandako Ollarrentzat. Kabo 3. denborarik onena markatzen ari da Orezko txanda honetan. Muy buenas tardes, Mario Vidal. Buenas tardes. Otra vez hemos visto a Cabo en esta tanda de honor, cuarto en la general. Los objetivos que me comentabas al principio de temporada evidentemente han cambiado. Bueno, pues la verdad es que la temporada está superando de lejos nuestras expectativas. Estamos cuartos en la liga, como bien dices, y bueno, ahora vamos a disfrutar de esto que queda. Los chavales están contentos, ¿verdad? Por supuesto que sí. Se les ve, siempre estamos, ya sabes que hacemos las entrevistas previas, estamos con ellos, tienen un ambiente muy sano, muy bonito para competir aquí y se agradece, la verdad. Pues sí, la verdad es que a lo mejor ese ambiente es lo que ayuda mejor a conseguir estos resultados y bueno, por ahora están disfrutando y vamos a ver si es así hasta final de temporada. Que así sea, mucha suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias. Cabo poparian badator, besteen mailan, edo pixka bat bizkorrago. Ziabogan 6 segundura zen, orain 5. Orio ere errekuperatu egin da Ibon. Segundu bakarrera, 3 horretik ibili da Hondarribia. Eta, begira, hemen iruditzen zait, bukaera arte, 8 minutu pasata, segundu bakarrean baldin badira, honek esan nahi du, detaileak izango direla erabaki horrek. Olatu bati zenbat palada gehiago jo, nola ez Ziabogak. Aizea pixka bat gora, iruditzen zait orain, gaur estropada 5 eta 4 beste batzutan larumatetan 6 izaten da, 3 ordu orden dira, eta agian horrek ere izango du eragina. Bai, aizeak normalean arratxean, zazpik inguruan, gure parajean, Bizkaian eta Gipuzkoan perak egiten du, baina ia ordu bete lehenago hasi dira gaur estropadak, eta horrek ere, nabarren badu eragina, eta Orio estropada buruan, Orio eta Hondarribi parean, Cabo 5 segundura, hurbilda, Kaiku 8. Oraindikan asko dugu hemen jokoan, eta esan daiteke Urdaibairen denboratara asko hurbildu direla, segundutxo bat besterik ez Bermeotarren alde, Hondarribi eta Orio ere hortxe gainean dira. Bai. Eta Cabo lanerako. Bai, Cabo gainean. Metro batzuk orain, San Nicolás ontzian. 2 por delante. ¡Ahora! ¡Terrible! ¡Terrible! ¡Pieza Boya! Orain joko dute, Entra Boya equipo, sigue! Azkar sartzeko. 9 eta 40 markatu dute. Bermeotarrek eta Portugaletekoek lan erditan. Horrain ondo joan da Portu. Gero erori da. Gero izan ditu lanak. Argi, Orio bera. Ez, Pare-parean. Bai. Orio hobetu irten da. Pixka bat. Bai, lehenago irten da, bai. Cabo ere nahiko zabal. Kaikuk maniobra ona. ¡Vamos, vamos! ¡Arriba! Orio pare bat ozta lehenago. Orio buruan da, segundutxo bat Hondarribiri. Cabo 6 segundura. Kaiku 10 orain. Orain txipa aldatu behar da, eta brankaz joateko arraunketa jarri. Parean dira Orio eta Hondarribi. Biak Bermeo baino 2 segundu bizkorrago, Jaun Andreo. Lidertza eta bandera hemen jokoan. Eta puntu garrantzitsua gortartean. Lehen Ziaboga egin eta Hondarribik 3 segundu hartu ditu ontzi bat. Eta hala ere Orio parera etorri da eta hementxe dira. Ikusi,
lehen txandako Garainarekin erreferentzia Urdaibai, hemen informazioa badu Irakoitzek, bandera hemen dagoela dio, beste horren beste esango du Amunarrizek. El que gana la tanda bandera. Horra zer esan duen, Amunarrizek. Hau, Inganiloetatik eta ze estropada jokatzen diren eta patroiek ze lan garrantzitsua dutzen, jasoten duten informazio hori dana, baetik pasa, eta zer esan jakiten. Nola gozatzen dugun guk, estropadak horrela barrutik bizitzen, zuei ikusentzulei hori eskaintzen, jakinda mundu osotik EITB.eusen bidez, ikuskizun hau zuzenen jarraitu alduzuela, ontzi barrura sartuta. Ederra da, hori jok berriro segundutxo bat Hondarribiri. Orain, printzipioz, kanpora Orio normalean azkarrago joaten da, eta poparean Hondarribiak berriz norronek gehiago asmatzen du. Patroiek eta jasotzen duten informazioa hemendik irteten da, ordezkarien armaia honetatik. Jose Manuel Monge presidentea ari da Kaikuko patroiari azalpenak eta ematen, eta bien bitartean hemen gaudegu Pedro Maria Bandorekin, arrastion. Bai, arratsaldeon. Zer gertatzen ari zaio Kaikuri gaur? Badirudi, alde batetik baldintzak ez dira bardina lehenengo taldeko, batez ere lehenengo txandakoak, eta bigarrena baia ikusi daia apurka altzaten hasi dela ihetxu, eta gu aldaketa gaur egin zina, ez dire funtzionatzen pentsatzen duen moduan. Hori esan behar nizun, Zarauzko bandera irabazitako kuadrilla aldatu du kortak. Temporada guztian zehar da behiz, 3, 4 bizon kanbiaten, eta batzutan asmatu duz, eta gaur esate baterako ez, eta gaur ganera nahiko zaila daukagu. Eta alako emaitzarekin gainera gaur nahiko atzean geldituko zinateke? Ikusten da hor gabizera zikeratik 8. Hortik matzean za, eta kostatuko da, ikusten da ez dugula rekuperatzen. Bueno, sorterik onenak Kaikunentzat Edolonare, eskerrik asko. Bale, zure esker. Egia esan zelkapenean altxorra badute, 122 puntu Kaiku, Kabo Klaro 23. Brontzesko domina hori hortxe dute, ligako azken zelkapenari begira, baina gaur oso urruti geratu dira bizkaitarrak. Hori Hondarribi, ze burruka ikusgarria! Harrigarria doa. Lehen esan dute hemen dago bandera. Ikusiko dugu, Urdaibai ere hortxe ibili da eta, baina hemen dagoena da lidertza. Hori bai, lidertza dago hemen jokoan, Jaun Andreu. Sigue llevando el bote, equipo. Sigue. ¡Ema! Escúchame. Minuto y medio a boya. Minuto y medio, ¡Ahora! Minutu terdi, orain normalean, orain ez dute 10 eta joko. Itxaron nigo dute, nik uste ziago garako. Eta hemendik eta bukaera, niretzako gauzik garrantzitsuenetakoa izaten da, noiz jo, noiz ez dutu erabakitzea. Indo eta Albizu, erritmoa markatzen ari dira horre San Nikolas ontzian. Ikusi, Hondarribi, Orio, Urdaibai, pare-parean. Urdaibai estropada egin baitu lehenengo txanda. Harrigarria egin du. Dirua jokaretu nahi duen eta txarra. Eta Kaiku urruti, baina Kabo ez, Kabo 7 segundura. Eta lehen azkarren, bere atorri da, pentsa. Orain Hondarribia berriz, buruan, momentu ona. Jodute hauek. Bai. Begira, bandera eskatu festea. Hau da, festa hau. Estropada zoragarriari gara ikusten berriro. Hau, askotan izango baino, jokatzeko oso txarrak izaten dira. Eman, bat ere jetxi gabe eta kontrari ondoan ikusi beharra. Hori da mazda. Guardakostaz ontziare badator, hoientzat ere interesgarria, estropada. Eta begira, ondoan ze olatu altxatzen duen. Arrai horrek. Hondarribik segundutxoa sartu dio, hori jori. Kabo bederatzira. Arki, 14 eta 50 Urdaibairen erreferentzia hor, azken ziabogan. Azpitik Hondarribia, 14 eta 59. Orio, hortxe parean. Ea irtera. Kabo bederatzira. Segundu pare bat galdu ditu Kabo azken metroietan. Kaiku ere hor dato. Azken luzean Hondarribi hori jo baino segundutxo bat bizkorrago. Kaiku 20 segundura. Kaiku 9. 3. ziabogako erreferentzia sorta hortan.
Hondarribi Orio. Segundu berdina. Hondarribi Orio. Banderarako Urdaibai ere kontuan hartu behar dugu. Lidertzarako hemen burruka ikaragarria dago Jaun Andreo. Normalean estropada hauek irabazten ditu burua lehen hartzen duenak, Orain estrategia ere garrantzitsua. Noiz jo da kontu, noiz jo. Ze abisu amunarrizak, Olatu guztietara, Jo, eman. Bai. Itxaron gabe, hauek esprina hasi dute. Hauek eta Oriok hasi dute. Horra norabideak, bakoitza bereari helduz. Orio ondo etorri da ez zait iruditzen, makazak eta irakoitzek erabakiko dutenik kalez aldatzea begira, Estropada gutxitan bezala itxasuan, 12 treneroak kalea mantentzen. Segunduan dira, Hondarribi Orio, Urdaibai, 2 segundura legoke orain. Metro batzuk orain hori jotarrekin. Gabo ere erori da. Hondarribik bi. Hondarribik 2 segunduko errenta. Indo ez horrakeko apala begiratu ere egin gabe. Ergometroan bezala xe. Ezin urduriagoa daukagu hemen Iñaki Arostegi, Oriotarren ordezkaria, Arrastion. Bai, Arratsaldeon. Leia polita beste behin ere. Bai, izugarria ikusten egea, bukaera arte ez tekizenek irabaziko duen, 3 gaude Urdaibai lehenengo tandakoare bai, eta a ber, leheno buka azkeneko metrotan hor jan indizkio segunduk, eta bergaikian oain ere azkeneko txamba hortan Hondarribiai aurre hartzeko. Estropada bukatutakoan luz eta zabal hitz egingo dugu, baina gaur hemen lidertza dago jokoan, ezta? Bai, hori da, gaur, baina, esaten duen bezala estropada bakoitzan dago hemen liga jokoan, eta gaur ere berdin izango da, eta a ber nola bukatzen da. Segi ikustera estropada gur, eskerrik asko. Hondarribik oso ederki ditu gauzak orain. Hondarribik 3 hori. Eta gainera, Hondarribirentzat egokien alitzateke noski Urdaibaik Orioren denbora hobetzea tartean sartzea. Hauxe da momentua, hor ari da Hondarribia. Oriok ere hortzak estutu, badaki zer dagoen jokoan. Begira Urdaibairen denbora ere, Erne hor goiko datua beti. Argi, Aizea iparretik orain, 11 kilometroko abiadura. Hondarribia 39 palaterdian, Orio pala bat sarriago joz. Eta lehen azken txampa minutu erdiko izaten zen, orain abek, luze osoa. Orio, atzean geratzen Hondarribi aurretik, Hondarribik 4. Hemen dira Munarriz eta bere mutilak, estropada erabaki nahi dute. Bandera si ganamos. Begira, Con uno ni os sé. A morir con esta ola. Bermeo baino 3 segundu bizkorrago dator, Orio baino 5 bizkorrago orain. Hartu dituzte horrolatuak. Momenturik honen hauxe da berdentzat, Ibor. Hauxe da Hondarribiaren momentua. Aigian dator, Aigian dator. Berroi palaterdian. Denak isilik. Begira. Ikusi katamararen irudia. Harrigarria, Mikel. Amunarrizi, 6 azpialdiz gaur entzun jogu. Bandera. Nik uste kuadrillak behar duela bandera hori, behar du. Orain txolatua. Bai Espainiko txapelketa, bai Zarauzko ikurriña, ez dira astebururik onenak izan berdentzat. Gaurkoak bihar etxean arituko direla kontuan hartuz, balio ikaragarria. Hondarribiarrentzat. Hor dator Hondarribia. Hor da ama Guadalupekoa. Erne, Bermeo, Hondarribi baino 2 segundu motelago, baina Orio baino bizkorrago. Behin-behineko zelkapenean Hondarribi Urdaibai Orio. Hori ere Hondarribiarentzat oso albiste hona da. Sartuko lizkioke hori. Hondarribiarentzat ikurriña Jaun Andreo. No jako bigarren ikurriña. Estriborrera torri da, Hor, bai! 19:22 Hondarribi. Bigarren Urdaibai. 3. Orio orantxe sartu da eta Orio 5 segundura Jaun Andreo. Andator Kabo, bai Kabo, Orezko txandan 3. Kabo da Cruz, eta atzetik Kaiku minutu erdiko atzerapenarekin dator Bizkaitarra. Kaiku, zailkapenean atzera gaur, oraitxe, kortaren mutilek amaitu dute estropada 30 segundura, Hondarribiaren eguna da gaur Jaun Andreok. Hondarribik 19:22,
Bigarren Urdaibai 19:25 lehen txandako garailea, Orio baino bizkorrago azkenean, hirugarren Orio 19:27, laugarren San Juan, gero Cabo Portu Tiran, Astillero Zierbena, Kaiku 10garren, San Pedro eta Pedreña. Aurrera zara Hondarribiaren ordezkariarekin, posik izango da eta gaur Frantxis González Etxabarri. Berari galdetuko diogu, nik uste bera aurpegiak asko esaten duela, posik altzaude, Frantxis. Noski, nola ez, gaur bi helburu bete ditugu, alde batetik estropada irabazi, gure sailkapen orokorrean diferentzi hori sendotu, punto pare bat gehiago atera dizkigu hori, beraz, egun borobila. 3 esaldira? Irura dago gain. Gaur bi kendu dizkiogu eta bat lehendik 3 puntora. Bueno, bihar gainera etxean, estropada, salen aurrean, abantaia lortuta, gaur bandera lortuta, sentsazio onak agian zarautzen izandakoaren ondoren. Bueno, gu zarautzekoa ja astuta daukagu, hala ere esan behar dugu ez gin eitula estropada txarrak egin, besteak agian hobea bai, eta bueno, gu oso pozik gaude egiten ari garenakin, eta bakigu gauzak ondo inezkero hor aurrean gaudela, ez? Eta biharko dena pres, ez? Estropada ere moa ja pres dago, gu moral handiakin, gaurko garaipenakin, eta ja bihar berresten dugu nau. Gaur hemen Nojan laugarren luzean erabaki da, zeuen alde gaurko estropada, bihotzekoak eman behartzego nala, aurretik? Bueno, bai, ikusi dugu ez, estropada guztian oso diferentzi txikiak izan dira, eskaxa, parean, segundo bakarra, eta bueno, hor mantendu dugu, ez, azkenean, diferentzi, desente atera diogu hori, baina handik Urdaibaiekin hor ginen parean. Zorionak, ondogo ospatu eta gozatu. Bale, eskerrik asko. Segure ederra Hondarribiarrentzat. 150 puntu ditu Hondarribiak, hori jok 157, eta gainera Hondarribiak 5 bandera, horiok 3, Urdaibaik 3, Kaikuk 2. Berdinketak baldin badaude, hori beste puntu bada. Beste puntu bada, oso garrantzitsua gaurkoa. Hondarribiak, pasaden astean laugarren izan zen, zarautzen urteko, bere emaitzarik kaskarrena izan zen, urte oso erregularra egiten ari da eta horregatik da lider, baina gaur, unerik garrantzitsuenan berriro ere erakutsi du zer den. Posik dira Hondarribiarrak, baina Bermeotarren presidenteare ala izango dugu, Bermeo bigarren gaur 11 puntu Bermeorentzat, San Pedro 11garren, 9 puntu jandizkio, orain behetik, Pedreñak 15, Urdaibaik 43, San Pedrok 44, Astillerok 45, oso egun ederra gaurkoa Bermeotarrentzat, zara? Bai, Agustin Aranburu jaunari galdetuko diogu, Arrastion berriz ere. Arratsaldeon. Bueno, magnífico segundo puesto hoy, que encima de cara a la general es un paso muy importante de cara a comerle la renta a San Pedro, ¿verdad? Mirándolo así, sí, pero no sé qué hubiese pasado si íbamos todos juntos. Pero es el castigo que tenemos. Como todos juntos. Hombre, si hubiésemos remado, como el otro día vimos lo que hubiese pasado, remando en la primera tanda, que te saquen 2 segundos y pico, sabiendo referencias, pues claro, eso nos duele un poco. Por los puntos, yo creo que hemos dado un paso importante. Sí, eso te iba a preguntar. En general, con este día hoy aquí en Noja, ¿la valoración para Urdaibai es positiva? Sí, positiva sí es. Un poco dolidos por lo que te he dicho. Pues porque nos toca bailar con la más fea y quedamos segundos, no está mal. Hemos sacado 9 puntos a San Pedro y 7 a Astillero, estamos a 11, no está mal. Bueno, pues a disfrutarlo, Agustín, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko a ti. Aranburu jaunaren azalpenak egia zen Urdaibarentzat eguna oso ederra izan da, hemen Nojako irudiak. Nojak 10 urte pasa eta gero errekuperatu du goi mailako estropada eta egia zen ura historiarako estropada izan zen itxaso oso txarrarekin eta gauza tamalgarri asko izan ziren. Gaur ordea eta posten gara estropada zoragarri bat ikusi dugu hemen Kantabriako herri honetan eta ea zer dioten orain Oriotarrek, Arostegi jauna hor ikusten dute zerrendari begira sailkapena aztertzen. Ezin da kolokan jarri gaur Oriok egindako estropada, baina Hondarribia aurretik eta Bermeo tartean, aurrera zara. Nik uste dut Arostegi hemen zegoela laugarren luzeari begira, ezta? Bai, derri hor, nik uste hiru luzetan esateatako empate egin deula eta azkeneko luzen erabaki behartzan, eta bueno, gaur Hondarribiak erabaki du,
Nik usten dut azkeneko luze horretan Hondarribiak abantail hori eukidura, lautikan bi aldea etorri da, guk lehenengo kale eukita ezin izan du hori pixka bat olatuaren norabide hori aprobetxatu ezin izan dugu, eta, bueno, nik uste dut erabaki dela pixka bat estropa. Hirugarren tokiarekin ala ere, konforme? Bueno, konforme egiten danakin konformatu behar da beti, postuarekin baino gehiago konforme egin duen estropadakin, nik uste dut mutilak izugarrizko estropa egin duela gaur berriz ere, eta, bueno, nik uste dut momentu honean gaude, eta leheno esan dizuten bezala, estropadero jokatuko da hemen liga, eta bihar beste aukera bat eukiko dugu. Bihar, Onjarbin, Hondarribiak gaur, ja 3 puntuko aldea lortu du zeuekiko. Ba, 3 puntu, baina, bueno, lehenko azten 5 puntuko galerakin hasi ginen, bat atzetik bukatu genuen, gaur 3 atzetik, azken finen liga ikusten nahi da azkeneko estropa arte ez tala erabakiko, eta, bueno, estropada bakoitzan palada guztia burrukatu beharko dira. Ia ba, eskerrik asko. Venga, ba, eskerrik asko zuei. Ordamunarriz Hondarribiarren patroia, bai posik izona. Adostegi Iperak esan du, Mikel, azkenean, laugarren kaletik, nik uste lehenbiziko eta bigarren kale bitartean sartu dela, Hondarribiak eta gaur ere. Hortan, aukere izan dute hori egiteko, baina egin dute. Hori aldekoak direnan baldintzak aprobetxatzen jakin behar da, eta hori ere egin dute. Eta begira, urteko 5. bandera, San Miguel Ligan. Niretzako uneri garrantzitzuenean, ligako uneri garrantzitzuenean. Behartzuten, bihar etxean arituko dira, begira hemen bildutako saleak, eta denek txalo, Hondarribiarrei, Hondarribik garaipen handia lortu du gaurko honetan, eta ontzira jetxiko da orain, Andueza jaunak, ligako presidenteak ere bostekoa, Amunarrizi, eta hortxe doaze arraunariak nolako balio duen gaurko garaipen honek Hondarribiarrentzat, eta bihar etxean arituko dira, motivazio galantarekin igun. Bai, nola ez, Bigarrenez, hirugarrenez izango dugu. Pasaren astean, izan zuten emaitzei dagokionez, azterukari kaskarrena, eta gaur berriro ere, pentsa, ze estropada ikusi genuen. Orio eta Kaiku empate, berdinketa. Kaiku ia inor gogoratu eretzen egin, eta gaur nork irabazi, eta laugarren izan zena. Horrek esan nahi du, maila partekoa da, hola, aurtengo denboraldi honetan. Gora Arraunak, zorionak Hondarribiari, 3 puntuko errenta du zelkapenean, 150 puntu Hondarribiak, Oriok 157, Kaikuk 125, Kabok 81, bihar berriro elkarrekin izango dira, hemendik aurrerako estropada dena San Miguel Ligan, zelkapen nagusiaren arabera antolatuko dira eta. Eta gero esan dugu, burruka handia dagoela, San Juanek 85, Portuk 83, Tiranek 82, argitzen badua hori, eta San Juan beti gora, hor zelkapenean, 5. kokatu da orain, patroien zelkapenean, Karpinterok 18, Aranberrik 14, Zurinagak 12, ea zer dioen Arroxen presidente jauna. Arrarasekin gaude hemen, laugarren tokia gaur, atzetik aurrera joan da gainera, estropada bikaina eginda, pozik zaude? Bai, oso pozik ez, zu diozun bezala, hasieratik Portu juntzaigu, guriak hortxe jardun dira, beti izaten dana gu kaskagorrakera, eta badakigu estroparak emaitza bukara arte ez dela bukatzen hori, eta hortan jardun geha, badakigu azkeneko alditan poparian oso ondo gabiltzala, eta gaur egia da Jonek ere oso ziabogak ederrak eman ditula, eta horren ondorioz lortu dugu zailkapenean 4. postu hori eta txanda erabastea. Eta zailkapen nagusiari begira gainera, urratsa handia eman da, hautsi eginda 76 puntuko berdinketa hori 3 artean, zeuen alde. Bai, bagenik egun gaur hautzin behartzala, eta zorionez gure alde izan du da, ez? Burruka latza da, ikusten dana, 4. postutik 8. postu hortara, denak nahiko gertu gaude, baina, zorionez guk arronkera honekin eta olako itxazoakin ondo moldatzen gera, eta, zorionez puntu horiek gure aldera etorri dira, eta guk oso pozik. Segi gozatzera, eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Hemen ditugu, gaurko estropadan ikusi ditugun irudirik onentsuenak, Bermeotarreko oso lan hona egin dute lehenengo txandan, haizea orduan 8,4ko abiadurarekin, bataz bestekoa, ipar haizea izan da, ipar ekialdetik 2. txandan, 9,7, orezko txandan 10,6, bataz besteko abiadura, ipar haizearena.
eta hemen bigarren txandako irudiak, hemen aipagarriena behar bada, Portugaletek estropada erdia txukun egin duela, eta gero San Juanek poparien eta bat azken luzean egurra eman diola. Hori da, goiti berakoa Portugaletek, lehenbiziko ziagogan lau zituen, eta gero erortzen joan da, edo nik uste dut gaur 3 trainerua aipatu behar dira, bat nola ez Hondarribia, 2 San Juan oso sasoiko dago, eta gaur pentsa zenba demora galdu. Hondarribiarekiko 10 segundu galdutako talde bat nik uste dut, aurten ere, izan dituzten baja mordoarekin eta bar, aipatzen ari direla, eta Urdaibai aipatu duzu, Miguel, eta aipatu nahi nuke Urdaibai gaur ere kanpora, azkarren izan dela, bera lehenbiziko eta 3. luzean, iruditzen zait aurten 2 erakustaldi handi ikusi ditugula, bat Kaikurena pasaden larun batean barrura, baina ez dut aztu nahi Espainiako txapelketan lehenbiziko luzeura, nola joan zen kanpora, eta ez dakipa jendea ere falta du Urdaibaik, eta Zarauten ez zuen irabazi gaur ere ez, baina benetan dago sasoiko. Gaur ez Zabala, Txila ere bai, biudez, garrantzitsuak, Mañas ere normalean barruan joaten den gizona, gaur kanpoan utzi du Salsamendi. Eta Zabala arrobikoa, eta honen bestez, Alfaia eta jarri behar izaten ditu, eta oraindik asko falta da, baina lau talde dauzkagu pentsa Hondarribiak gaur irabazi duena, Orio hor gainean egon dena Urdaibai bera, falta duen guztiarekin hortxe dago, eta Kaikuk, ze erakustaldi eman zuen pasaden astean Zarautzen, nire Kaiku honek 2009koa gogorarazten dit, ligan horrela zebilena, eta gero txapelketetan eta kontxan da, keragarrizko erakustaldiak eman zituen ura. 14. jardunaldia Jaun Andreok ligak, eta Hondarribiak 3 puntuko abantaila du Orioren aurretik, 2 bandera gehiago ere bai, eta bihar Hondarribian izango gara. Kaikurentzat gaur egun kaskarra, 10. izan da Kaiku, baina Kaiku 3. postuan da sailkapenean, eta egia da, berdek behartzutela zerbait, eta gaur eman dute pausu hori, ea bihar zer gertatzen den etxean, Bidasoaldeko uroietan, ea gai diren Hondarribiarrak gaurkoa errepikatzeko, edota beste aurkariak indartxo agertzen diren bihar. Hori da, Hondarribia izan dezan ari ginen, pasaden astea baino leno, oso kuadrilla fidagarritasun hori zela batez ere Hondarribiaren doaia, Espainiko txapelketan bakarrik utxe egin zuen, larun batez, eta begira, pasaden astean, Zarauzko estropada sekula irabazi zutena prestatu zuten bezala eta hortun hartu zuten, kolpea zalantzek ez dut esango, oso talde fidagarria baita, baina unerik txarrenean, aiba. Eta hori, txapeldun handiek egiten dute. Motivazio aldetik egia zan albiste oso ona Hondarribiarrentzat, hor bien bitartean, oso Luiskorta, arraunean, ez da oso posi joango, gaurko eguna ez da izan ederra eta borobila, berarentzat, ea Sara Gandarak olako hausnarketa egiten digun hor klubetako ordezkarien armailatik, Sara? Bai, San Mikel hemen denetik ikusi dugu gaur, haserrea izan ere lehenago esan dizuedanez, antza, salbamendu maritimoko lagunek ez dakitzen ur motorra hartu, eta aurrera joan dira estropadari segika, eta horrek olatua eragin ote duen, haserrea une horretan, baita tentsioa eta ezin egona ere bai, esate baterako Javier González ere pixka bat asetuta ikusi dugu Portugaletek lehen tokia utzi duenean eta aurrea hartu diotenean, baina bestela eta edonola ere beti bezala sekulako giroa izan da ordezkarien armaia honetan eta Treinlandin inguru honetan baita ere esan beharra dago zale ugari eta ugari etorri direla eta eguraldiari dagokionez ez dudala lehen ezer aipatu freskatu egin duela eta honetan ere hotz pikin bat ere badaukagula, Mikel. Bihar Hondarribian estropada zeuek ondo asaldu bezala, gure ikusentzulei gonbita luzatu nahi diet, gurekin bat egin dezaten, eguerdiak izateko, 5 minuturen faltan. Ederki Jaun Andreok, nojan estropada bikaina ikusi dugu gaur, garai batean hemen Marisko Aztegiak eta bazituzten, Painuetxea ere bai, hemen bertan, gu gauden toki honetatik gertu, algalekua ere bada, sushia egiteko eta erabiltzen omen dituzte hor, hemengo alga goxoak eta begira nola aldatzen den, naturak. Tokia bintzat paregabea da, bisitan etortzea ikusteko. Bai. Zoragarria itxasoa eta ondartza. Trengandino ondartza, aldamenean Riseko ondartza, egia zan hamarkada batean, Risetik ona etorrita, asko aldatu dira gauzak eta sorionez oberako.
Hauxe izan da Jaun Andreu gaurko estropadak ekarri diguna, eta bihar Hondarribian izango gara, Hondarribiko ikurrina izango dugu bihar jokoan, bandera eta 3 puntuko altxorra Hondarribiarrentzat, egununa baita ere, Bermeotarrentzat, ea zer gertatzen den bihar, orain kirola jarraitzen du, futbol jardunaldia jarraituko dugu, golfestare izango duzue, Zilarrezko fula ere bai, zuzenean Osasuna eta Bartzaren arteko neurketa. Berehala, Jon Erortzaren eskutik futbola Euskal Telebistan. Ibon, prestatu ingo gara biharko estropada handiari begira. Antxe izango gara go, leia. Eskerrik asko eta ondo bizi.